Iztuetan 1925 esnea egiten ari gara, esnetako behiak ditugu. Eta gure lemak dioen bezala, 1925 esnetan bizi gara. Guk Iztuetan egin duguna da nolabait ere tradizioa eta berrikuntzak batu. Produktu artisau bat, baita ere teknologi berriak, baita ere uztartu egin ditugu bi gauza. Azken batean nahi duguna da baita ere baserria herritarrei gerturatzea. Horregatik egiten ditugu bisita gidatuak, egiten ditugu eskoletako umeak etortzen dira, jakin dezaten, ikas dezaten, ikus dezaten nola egiten diren, nondik ateratzen diren jaten ditugun janari horiek, nola baita ere eraldatzen diren eta nondik datozen. Emakumea baserrian izan da guztia, esango nukenik. Emakumerik gabe ez da baserririk izango. Emakumea delako, aipatu dudan bezala, zutabe eta euskarri. Niretzako Azpegiren saria ezusteko bat izan da, oso pozgarria. Baita ere, nolabait ere, saria unik hartzen dut lan guztiaren errekonozimentu bezala, ezta? Azken batean, urte askotan baserrian lanean, lehenengo sektorean, pixka bat ahaztuta daukagun sektore bada, emakumea gainera, emakume baserritarra baita ere, bigarren mailan egoten ohitua edo dagoena. Ella ha sido una mujer muy luchadora, ha tenido muy claros sus principios siempre, ha luchado mucho por el caserío. Y yo creo que este premio es un poco el reconocimiento a toda esa fuerza que ha tenido en toda su vida, ese recorrido, demostrando también que Iztueta todavía sigue viva, que el caserío puede seguir vivo. Proiektu hau nire bizitza izan da, nire bizitza, nire alegina, nire ilusioa, nire guztia, nire bizitza jarri dut hortan, baina baita ere esan behar dut, persona batek bakarrik ezin duela guztia lortu. Hortarako lantalde handi bat dago, lantalde sendo bat, lantalde batu bat daukat atzetik, eta guztion artean egin dugu nolabait Iztuetaren proiektua aurrera joatearena.